Irungo Harrera Sarea taldea sortu zenetik, 5.500 migratzaileri babesa eman die. Bolondresak dira denak eta lantalde desberdinen bidez, antolatzen dira iritsitako jende berri guzti horri alden eta laguntza duinena eta egokiena eskaintzeko. Etengabea da laguntza beharrean, Bidasoako mugara gerturatzen direnen emaria. Askotarikoak dira beharrak, eta instituzioen aldetik jarrera aldaketa nabarmenik antzematen ez dutenez, larunbatean manifestazio bat antolatu dute 5etan Euskal Herria Harrera Herria Lelopean. Uztailean udaran ikusi genuen hainbat pertsona zeudela Irunen kalean, migrazio prozesu batean zeudenak eta ez zutela laguntzarik, eta ez da behar minimo batzuk betetzeko, eta orduan herritarrak antolatu egin ginen eta sortu genuen Irungo Harrera Sarea, eta hasiera batean lan egiteko erabiltzen genuen espazio garrantzitsuenetakoa zen la Kajita gaztekia, eta gero instituzioekin hitz egiten, juntziren parkea jartzen eta beste hainbat baliabide eskaintzen, eta sartu zen batez ere herri gisa sentitzen genuelako erantzun hori eman egin behar zela. Pasaren urtean 5.000 pertsonai lagundu genien, eta orain urte hasi denetik 300, eta gutxinaka lantaldeak sortzen jungera, eta aldi berean badago jendea lantaldeetan ez dagona laguntzen era individual batean. Eta lantaldeak daude denetik arroparen lantaldea, komunikazio lantaldea, emakume eta aurretan zentratutako lantalde bat, hizkuntzak irakasten diren lantalde bat, laburuz gehiago ezagit beraien eskubideak zeintzuk diren azaltzen diren taldea. Gehienak berein bidea jarraitzen dute. Onera, egia da, Irunera iristen den iaia jende guztia iristen da muga pasatzeko asmoarekin. Hemen laguntza bat ematen zaie, informazio bat ematen zaie, ze eskubide dauzkaten frantses estatuan, nola pasatu daiteken muga modu legal batean, eta beraien bidea jarraitzen dute. Asko Frantzira pasatzen dira eta bertan gelditzen dire, edo Alemanira edo Belgikara joaten dire. Nik uste dut ona ezin dugula esan. Guke harreman gehiena Irungo udalarekin dugu eta ona ezin da esan daukatenik. Dabiltza denbora guztian ikusten dut gure atzetik edo guk markatzen dugun edo guk eskatzen ditugun beharren atzetik, baina beti ere oso atzetik. Egia da une honetan badagola egoitza bat, Martin Dozenean badago Krujak kudeatzen duen egoitza bat, eta bertan toki dexente badago, baina betikoa badago jende bat ez dena hor kabitzen, edo ez dago migranteak leku hortara bideratuko duen zerbitzurik, edo zer orduan, minimo batzuk badaude, baina nik uste nahiko eskaxa. Eta inberko litzateke igual kritika, zer kontsideratzen duten beraiek ere bai behar minimo bat, noski garrantzitsua dela behar minimo moduan jatea eta lo egitea, baina eske hortik haratago badaude behar emozionalak, familiarekin hitz egiteko eskubidea, diruaren eskubidea eta hori guztia ez dute bermatzen. Eta azkenean pertsona bat ez balin badago psikologikoki ondo edo fisikoki aurrera jarraitzeko, eta hori ez balin badezu betetzen, azkenean zure funtzia jan eta lo, da pixkat betetzearren, ez zara ari pertsona horretan prekupatzen, ari zara prekupatzen, pixka bat gehiago edo irudian edo ez dakite, kontsideratzen dut, nik hori betetzen dugulako guk batez ere. Babes human hori, ez da, besterik ez baldin bada, bizkarrian bezua jarri eta esatea, lasai hemen laguntza emango dizugu. Hori ez da egiten, ematatzailena minimo hori, bazkaltzeko toki bat eta lotako toki bat, eta bere baituzte beste datozte erabat deseginda datozte, psikologikoki galduta, eta behar dute laguntza, norbaitek esan dizaiela bila, lasai, iseri hemen egun pare bat hemen, eta guk kontatuko dizugu, nun zauden, eta zuk erabaki nora joan nahi duzun, eta nola joan nahi duzun, baina gutxenez nun zauden, eta hitza egingo du zurekin, eta ez dakit, azkenian hemen ere sortzen da girotxo bat, eta hori da, pixkate, pertsona bezala tratatuko dituen eta babes txiki bat emango dien jende multzo bat. Garrantzenik libenetakoa da, kontuan hartzea bai estatu frantsesa eta bai estatu frantsesa kasu honetan ez delari betetzen Schengen espazioaren legea, eta hori salatzea eta eskatzea bai bi estatuei, bai Espainiarrari eta frantsesari betetzea lege hauek, baita ere Malagako tratatu ere betetzea, ari direlako tratatzen eta aldi berean migrante hauei ari direlako aplikatzen lege antiterroristak, eta pixka bat hori neurtzea eta bermatzea pertsona hauen migraziorako libre mugitzeko eskubide hori hasteko hori instituzioei
Eta, bueno, gero, maila lokalago batean instituzio Irungo Udalari, uztea parkeak jartzeari, udalatik esaten ari garen moduan, eta hartzea benetan egiten duten lana alde humanitario batetik hasteko eta ikusten dutelako beharra dagoela eta ez herriak bultzatzen diolako. Jendea asko solidarizatu da kasu hontan, bai, 2300 pertsona eta gero hori eta gola kolektiboz osatuta eta individuoz. Eta, bueno, nahiko pozik gaude emaitza horrekin eta, bueno, jendearen erantzunarekin, zen noski ulertzen dugu mundu guztiak ezingo duela etorri eta saiatu dela txikimendu ematen horretan eta gure ez da oso garrantzitsua esan. Manifestazioa hasiko da Fikoban, larun batean, arratsaldeko 5:00, bertatik jungo gera Hendaiara, bertako erretentzio zentrora, eta hortik berriz buelta Irunera, Fikobatik pasa eta udaletxean amaituko dugu, manifestu batzuk irakurtzen, eta hori gonbidatzen dugu etorri nahi duen pertsona oro gerturatzea laguntza edo bere babesa eskaintzeko eta azkenan Euskal Herria harrera herria benetakoa izateko eta ez zentratzeko hemen ere bai ez.